zorionak garaie gaurko abainoko ziklogoz lasterketan, abaino udala sarian, lasterketa azkarra izan da, eguraldi onarekin, beraz, esan dezakegu, errazira zidezula, hasieratik bukaera bakarrik joan zerarlako, ez? Bai, bueno, azte honetan euri asko egin dut, ez da azkeneko denbora dena lortu egin da, eta naiz eta bi zati batzuk korrik egin beharrean, bestea lortu zegoen. Joan naiz hasieratik, baina, bueno, kosta egin zaite soltatzea atzekoei, eta, bueno, azkenean irabazi egin dut. Aurreko lasterketan bigarren eta gaur garaie. Bai, aurreko lasterketan ja nahiko ondo sentitu nintzen, ez? Lokatxari hartu egin diot, bueno, oraingoan olatz falta da, baina, bueno, ondo izan da. Zorionak. Eskerrik asko.